Lehenik da bat, nik bai uste dut, autodeterminazio eskubidea izan zuela lurraldetasunarekin batera, izan zuela bi ardatzak konstituzioari ezetz esateko. Guk ez genuen konstituzioen inguruan, ez genuen inolako eragozpenik izan ezker abertzaleen baitan. Ezker abertzaleen oso garbi zegoen konstituzio hori, eta batez ere bi arrazoi horiek ziren pisutsuenak. Batetik ukatzen zuela autodeterminazio eskubidea, eta bestetik praktikan lurralde zatiketa berandutsuago gauzatu zen, baina lurralde zatiketa nolabait bideratzen zuela konstituzioak. Orduan, aldiz PNU-ek kontrasan handiak izan zituen konstituzio horrekin. Horren adibidea da, Arzallusek hasieran baiezko eman zion, bere batzordean, eztabaidatu zenean, Madrileko batzordean, baiezko eman zion. Bera, antzegoen, diputatu bezala, eta baiezko eman zion. Gero, PNU-en barnean, zatiketa bat egon zen hain zuzen ere, lehen zatiketa, gertatu zen PNU-en konstituzioa zelata. Eta hor badut anekdota bat oso politia, eta oso adierazgarria. Eta askotan esan izan zeana Josuaren Azak. Josuaren Aza, garai hartan, EBB-ko kidea zen, eta Bizkaiko ordezkari bezala, joan zan beste batekin, Banko Bizkaiara, diru eske. Kanpainarako behar zutela, 77ko kanpainarako diru eske. Eta orduan hartu hemen zuten zuzendariak, ziloi handi batean, eta galdetu hemen ziren, bueno, ustedes dirán, hori. Eta, bueno, pues nosotros veníamos a pedir 35 millones para la campaña electoral, porque ya sabe que el PNV es un partido muy nuevo ahora, antes tuvo sus bienes, pero ahora es pobre y necesitamos dinero. Te verá que esa no me enciende. 35. No, si queréis más, no hay ningún problema, porque el PNV para nosotros es la garantía de que esta tierra siga siendo España. Beretzat, hori izan omentzen izugarrizko flasha. Izan zuen, nola, nire alderdia ni independentista naiz. Eta nire alderdia PNV da hauentzat, aginduan dauden hauentzat, PNV da hau Espainia izateko bermea. Orduan ni oso oker nago. Eta gero, handi denbora gutxira PNV utzi zuen, Josuaren Aza eta ezker abertzaleko izan zen.